Erkoreka jeltzaleak erraustegiak baimena baduela esan ostean, Gipuzkoako ondakinen kudeaketak agerraldia egin du. Argi utzi dute sekula ez dutela esan jatorrizko proiektuak baimenik ez zuenik. Lizitaziora ateratakoa ez da baimena jaso duen berbera. Eta bien artean aldaketa sustantzialak daudela. Geatxekak dio hainbat planta kendu egin zirela jatorrizkotik, baita legearen mugetatik atzegoela lehiaketara ateratako proiektua ere. Are gehiago, Jeltzaleek aldaketarik eman ez dela esaten badute ere, kontraesan ugaritan erortzen ari direla. EAJak esaten duenean, zepak eta eskoriak tratatzeko planta autoritaten erregularizazioaren zain zegoela, onartzen ari da, proiektuari funtsezko aldaketak egin zaizkiola. GHK kargi utzi du berea eta jaurlaritzaren adela erraustegi plantaren obrak gelditzeko eskumena. Eta aldaketak antzemanez gero jaurlaritzari berari abisua eman behartzaiola. Aurreko kudeatzaileek ordea, hauteskunde eta ekonomia interesei erreparatuz, ez zutela aldaketen berri eman salatu dute. Gertatutakoa ikusita, auzitara jotzeko aukera ez dute baztertzen. Hain zuzen, datozen egunetan emango dute hartuko dituzten neurrien berri.